Munduko 7 hedabide talde handienak Ameriketako Estatu Batuetako enpresak dira. Munduko 50 talde mediatiko handienetatik erdiak baino gehiago Estatu Batuarrak dira. Gainerakoak ere enpresa pribatu erraldoiak dira, baina denak mendebaldeko herrialdeetakoak. Bost albiste agentzia indartzuenak ere, edabidei nazioarteko informazio agenda proposatzen dietenak, Ameriketako Estatu Batuetako, Erresuma Batuko eta Frantziako enpresa pribatuak dira. Horrezagatik, ezin gara harritu egunero egunkarietan, irratietan edo telebistakateetan irakurtzen entzuten edo ikusten dugunaz. Edabide eta agentziek eduki jakin batzuk hautatzen dituzte, beste batzuk isilean usten dituzte, informazioa zabaldu edo murriztu egiten dute, eta guztia ustezkoa dituen iritziekin apaintzen dute. Aldi berean, beste batzuen azterketak eta usteak alde batera uzten dituzte. Dena elite ekonomikoaren hotz, aipatu edabideen jabeen interesen eta ideologiaren neurrira. Honela eraikitzen dute nazioarteko egoeraren kontakizuna. Hauek dira gaiztoak, kapital pribatu transnazionalari edatzen usten ez dioten gobernuak, buruzagiak edo gizarte mugimenduak, mendebaldeko interes geoestrategikoetarako, traba direlako edo politika publikoaren alde egiten dutelako. Zintzoak, demokratikoak, ordea, hurrengoak dira. Kapital pribatua errespetatzen eta Ameriketako Estatu Batuen, Europako Batasunaren eta NATOren interesekin bat egiten dutenak. Aurretik ere, salatu izan da, informazioa eta iritziak eskugutzi batzuetan pilatuta egotea. 1980an, ahotsugari mundu bakarrat sostenak, Son McBride bakearen Nobel sariduna batzorde buruzela UNESCOko batzorde batek idatzitakoak, informazioaren eta komunikazioaren mundu mailako bestelako ordena proposatu zuen. Herrialde aberatzenetako agentziek edabideek eta gobernuek gauzatzen zuten kontrol hegemonikoa betiko desagertzedin. Baina badakizu zer gertatu zen? Ameriketako Estatu Batuetako eta Erresuma Batuko gobernuek orduko edabide enpresek txalotuta UNESCO utzi zutela, zeinak funtzik gabe McBride txosten arriskutsua lurperatzea erabaki zuen. Bada, gaur egun egia esan, egoera askoz ere okerragoa da.